Erramundi batzuen baratzoko zabal, eta erroka barrikua dizenrike. Ezen uginda, ez dikitza ezane. Konsumituri gelditu da Portugaleko kortia. Gaitza zenoan lehen izanok, Urruxolako lekaioa. Bueno, Arantzazu eta Mirari aizpak zeate eta Euskal Kulturgintzaren transmisioaren aditu titulua atera dezute biok, eta horti datorrez, Kantak Erixak izeneko proiektu hau zer dela eta aukeratu zen dutenez, hau egitea. Bai, formakuntza hortan apuntau ginen, ni aizpiak engainau ninduen, eta azkenian bisok batera, titulu hori eta ateko proiektu bat aurkeztu izan, batera pentsau geben, eta, okurri usakun, bisok lotzen gauen puntu apur bat bertzuak edo bertzozaletasuna edo bertzoskolia edo bertzo mundua izan da, eta gero bakoitzak bere aldetik dakon ni aizpiak arte erretatik, Mirarik arte erretatik, eta nik antropologiatik bakoitzak dakon jakin minaikin, eta, musikarako saletasunakin bebai, zerbait ikia horrekin ez, eta antzerako ereduak beste herri batzutan bauzen, eta oinatikua ikia zan gure helburua. Izan bat izan zan baita, ikusi geben beste herri askotan, badauzela bertako kantuak eta kantau ikeziala. Hau da, gaur egun jasota badauzela, ez? Bertako umiek eta helduek badakizila kantu horraik. Eta oinati nolako eredurik ezkeben bilaketan. Igual banakan batek bai, baina hola modu orokorrian, etzeuela jasota. Eta hori ez, esan dezute hainbat abesti jaso dituzuela, zehazki 14. mendetik gaur artekoak erreza izan alda ez, abesti horiek bilatzea. Hori gehiago izan da, frikada bat emoguan, antropologo moguan, bai baserrikian elkarrezketak iten ibiltzen gaielako, edo artxibo munduan bilaketak iten ibiltzen gaielako, edo lanian, edo batetik eta bestetik testu eta kantu desberdinak agerketan fatesian, eta batzuk batuta geukan, beste batzuk gero propio enkarguz eskatutakoak eta dia, baina hor euen zela baia masa bat edo multzo handi bat formia emunalizateko. Karo, hortako falta zan, horreiri gorputza emutia edo interpretazio bat emutia, gehiago dela musikarixen lana edo artisten lana. Eta 11 abesti aukeratu dituzue guztira diskoan argitaratzeko, zein irizpide jarraitu dituzue aukeraketa hori egiteko? Lehenengo irizpide izan zen, euskeraz izan biazala, azkenean Euskal Kulturgintzan transmisioa zen, gure helburuetako bat, bigarrena zen oinati zela baite, oinatikin loturia eukibie bela, edo oinati ziarkatu biharre bela abesti, testu, poesia horrek. Eta gero, bai emusau garrantzia genero ikuspegixare, hau da, emakumezkoak historian ziar, gizonezkoak kontadozkoen ez historia, isilduak izan dira edo ez daue biherbesteko papela eukita. Hortan bai saiatu gara, bai kantuak hautaketa eraskuan da baita gerora behin interpretazioan, eta baita gaitegi desberdina saiatu gara agertu zeixen, ez? Baserriko kantuak, noblien kontu batzuk edo, apaizenak eta eliz kontuak bebai, eta, hori, gero garai desberdinak agerketia bebai, ez? Historixako epe desberdinak, eta hori, ez? Gu gehien bat garbi daukana zen esatia gura gela anistasun bat agerketia. Eta gero gauza batzuri protagonismoa emutia, generalian bigarren maila baten geraketan dian kontu horreiri Mirari komentatu da nahi di. Eta gero beste gauza bat bez hartu da, ez da nahi izan, haina propos gehiago izan da musikarixen barrutik urtendakua, edo eta gu pepillen basartu dezkua, baina gutxi, eta izan da musika aldetik be, anitza izan dela, ez? Dau,
musika tradizionala edo isa klasikua, trompa bat, ez? Edo piano bat jota horla nahiko, ez? Piano baten zatiekin. Eta dau, dauz estudioko grabaketak abotzana modulazioakin, ez dakit, fan leike guran lekuraino, dau patxan botilia jota, eta dau, ez dakit. Txalapartia, dau gero trikitilarixek be karri behin peinaparda izeneko igual lain entzuna ez den beste instrumentu bat, gero, heavy, hardcore, ni hor jagaldu jenez, baina alako beste musika bai, desberdin haua, ez dakit, nik uste nahiko anitza dela, eta gusto danetarako soinuak dauzela. Eta gero baita, aniztasun hortan jarraituta, igual parte hartzaileen adintarti haue oso desberdina izan dela, ez? 5. mailako neskatietatik hasi, eta 80 urte bueltan dabitzen emakumeetaraino. Kantakeixak da proiektuan izena, hitz hori entzun da, ze etortezatzue burura? Neri etorteixatena burura da jente asko kantuan, baina kantau tabernatan kantaien da moan. Danok batera eta desberdin. Neri kantu batzuk labait eta gero tontakerisak izatea. Kantu batzu baina tontakerisak izaten. Bale? Zuri mai? Kantu batzu baina bertxo eta moan. Kantu da tontakerisak, Kantu da tontakerisak? Kantu ez edizio. Neri kantu sorta. Kantu anikia era informal baten, edo... improvisau baten, edo... Hori da. Bai, buelta baten jasarria, kopa batzuk edan da, barrutik urtetan dauen. Zeo zer, ero, oztek. Neri tortixaten hitza kantakeixok entzuten da erromexian. Eta bai kontzeptua da aprobo dantzerakoa, ez, poko jauja. Osea, jentia gustora pasau, musikekin, oso ludikoekin, baina hori, organizazio aldarri badik. Eta osea, helburua ondo presentia. Hemen ataratzen den dirua izango da bakarrik behori honertan gaztauduna, hau produzien gaztaudana, gerora mantendu alizateko ez, abalpena egiteko. Baina bakarrik soinu teknikari eta erreproduzio lanak ordaindu dira. Beste dana, borondat ezin da. Eta hainbat lekutan aurkitu dituzue abestiak, baina zuentzat ez dakizin izan da bereziena edo gehien gustatzen zaitzuena? Niretzat oso zaila hori erantzutia. Niretzat kantu bakoitzak dako bere berezikesuna, ez dakit. Hola zerrendan hasizkeo, niretzako lehenengo kantuak, frogakek, ez dakit. Niretzako da Euskal Herriko kantuik onena momentu honetan, oso entzungarria da, oso politia da, goxua da, letria oso sakona da. Ama kantuzalian bertzuak Felipa Urkiak idatze zituan, eta Felipa Urkiak izan biako zen, euki biako oinatiko plasiak bere izena, baina ez dako foruen enparantza dalako. Zirulen kantu bihurrixa da, kriston grazia dako, Urrexolako lekaiua sarrena da, jasota dakuna, oinatiko kantu izarrena, eta Urrexola oso berezixa da, oinati arrainontzi bat da, Maiderren esaldi batetik sortu zen, Donostik itxasoa du eta oinati da pezera, eta horrek badako behana, damatxo gazte batentzat, historia politia dako atzetik, kuriosua, bertso originalak topaudia, eta jide kantaien dau japonesa dela, eta euskaraz kantaien dauela, eta berroa egin dauela. Sandailiko kantuan atzian be, historia nahiko gogorra dau, eta nik uste dut bere interpretazioa be oso kriston kantua dela. Lizargatekuak oso ondo portaudia arahotzeko kantua eta bestia be bai egiten. Arahotzeko kantu hortan jente asko agerketan da, oso tarrasko, kontuen hartzen dira. Osaba baten instrukzioak kantu gogorra da, batez be emakumientzat letra gogorra dira. Eta interpretazioa zesanik ez, musika oso sakona eta gogorra, baina potentia. Eta lurrikararen bertzuak euskerazkoa dira, 18. mendekoa dira, uste du behintzet momentuz ez dauzela argitaratuta eta originalak artxibokuak dira.
eta, bueno, hortxe goiko, berez aurretik Oskorrikin ezaguna izan kantu bat da, baina akabera, supuestamente ez eukana, akaberia, eta lortu du letra osua, topaikia, zela baita esatiarren, dakona bere irakaspena eta kantu geukien da moan batzutan irakusten duzkuela baloren bat edo zerbait, eta oso balore politiak erakusten txula usteot. Eta aurkezpen ekitaldia ere egingo duzue urriaren amaiera alderan, zer izango da? Hori ikusteko da. Gure asmoa pitin bat herriraketia zer izan den proiektua, proiektu oso zabala da, baina azkenean zuk CD-a erosten duzunean, jasoten duzu CD hau, bertako irudixak eta letrak, baina ez dakitzu igual kantuak nondik nora datozen orduan, pitin bat aurretik inan lan hori, baita modu bat parte hartu dauena iri rekonozumentu publiko bat iteko parte hartu dauenak informatzaien moduan, edo lagunketan, edo kantuak iten, eta gero badaku asmoa aurrera begira, guk inuna kantu bakoitzakin fitxa teknikoak ikerketa lan bada azkenean, eta horrek eskuragai hartzeko inoke kuriosidadia duko baleu, hori ikeko. Eta ordan hoxe aurkezpenan funtzioa batez hori, jentia jakin deixela hau inala, eta seguru hortik urtengo diala ekimen barrixak eta ekarpenak, jenteak azkenean guri esateko hau hobetu leike, edo hau guztausat, edo guko lain geben, edo garai baten hau izan. Horrek balixoko dago, hortarako bai. Igual gogua pizteko bai, bigarren bateako, Euskalo. Gian kantu berriak aurkituko dituzue? Bai, badauz ondiok, holako baldin bazan multzua, hau jaudu bakarrik, orduan beste horrei danak hor dauz. Gure etxia bintze dira postitez beteten hasika dau, hau bai. Eta, jentia komentago asko eta bai, holeik egogua bigarren baterako. Baina ondiokan lehenengua ondoak hau dira.